Mendaro bikainena, zara bikainetan, beti hitz goxoren bat duzu Espainetan, ta txaloperoren bat bertso ordainetan, ostiralez nolako festa nahi zainetan, piztu bitez txinpartak zuen bekainetan, ta diskotek argia gure mingainetan. Askotan entzun dugu, nor bere barrura sartzea ona dela. Kanpora ateratzera ere ohituta gaude. Baina hitzetik hortzerako gure gaurko gonbidatuak kanpora sartzen asmatu du. Orendainen hartu gaitu Xabin Fernandezek, kanpora sartzen antzezlanaren sortzaile, gidoilari eta protagonistak. Martxoaren 11, Legorretan antzerkia estreinatu berritan. Xabin, ze sentitzen da kanpora sartu eta gutxira? Gauza asko. Poza, oso pozik nago. Lasaitasuna. Arinago ere sentitzen naiz, atzo edo lagun batek esaten zian. Arinago nabari zaitut, eta ahotsean ere, diferente entzute zaitut. Eta baita harrotasun puntu bat ere. Ez dakit, kombinazioa da, oraindik ez ditut oso ondo ordenatu emozio guzti horiek, baina oso pozik nago, bai. Eta duela 10 urte irudikatzen zenuen, 10 urte barru egongo zinela zuk idatzitako gidoi baten aurrean protagonista izaten eta Legorretan bertan zure herrian estreinatzen. Inolaz ere ez. Ez orain 10 urte eta ez orain 2 urte ere. Askotan kontatzen ari naiz orain, betidanik izan dudala edo jakinuenetik sentitu dela nolabaiteko beharra horri buruz hitz egiteko edo kontatzeko edo. Baina ez modu honetan. Gaurko programan Mendaroko Motsai eguneko bertso saioa eta Legorretako Tabuen kutxatik holtzara bertso saio musikatu eta solidarioa izango ditugu. Gozatu. Demagun zuek zaretela Martaren pentsamentuak. Egunero ez dituzue aldarrikapen eta burutazio eta uste berdinak. Zu Maialen Martaren egun errebelde, ausart eta ahaldunduaren ispilu izango zera. Minbizia duzu ez zaizuan, zematen bezalakoak esaten dituzunean aho bizarri gabe mintzo dena. Minbizia tabuen kaxatik, kutxatik plazara atera nahi duzun hori. Zu berri zane, Marta nekatua, nazkatua zara. Gaixo dagoela oharkabean pasadin aurpegi onarekin ateratzen den Marta. Lazo arroxaren azpian marroi bat egon arren izkutatzen saiatzen dena eta iruzkin deseroso guztiei isiltasunez eta aurpegi onbera jarrita erantzuten diena. Gertatzen zaizuna inork ez jakitea eta pakea desio duzun pentsamentu hori. Errebelde indartsua minbizia tarteko eta norbaitek galdetzen baldin badito beto. Eta norbaitek galdetzen baldin badito beto. Barraketan montatuta ondoan dauzkat bi aur, guztiz ikusezin izan nahiko nukelako gaur. Guztiz ikusezin izan nahiko nukelako gaur. 2:40 barraketan jauziak 10:00,
eta nik dragonkan badet nere erraien barruan. Eta nik dragonkan badet nere erraien barruan. Norbaitek sortu ezkero hainbeste sentimendu, ni xildu egiten naiz playbackak jarraitzen du. Ni xildu egiten naiz playbackak jarraitzen du. Zunere parte zera bain, bio gure aldetan, zergatik etortzen zeran, igande arratsaldetan. Zergatik etortzen zera, igande arratsaldetan. Igande arratsaldetan sofa baten esklabo, ni zuzaren ni horrekin maite minduta nago. Ni zuzaren ni horrekin maite minduta nago. Biol beharra daukagun, ez idazu esan nahion, bulto hosti horri aurre egin behar bazaion. Bulto hosti horri aurre egin behar bazaion. Berdin zait gorputz batean balantza bat bagara, hobeda zure aldera desorekatzen bada. Hobeda zure aldera desorekatzen bada. Desorekak ta orekak hartu ditzagun tentuz, hemen den nere eskua heldu jon fundamentuz. Hemen den nere eskua heldu jon fundamentuz. Zuk zureak badauzkazu, ta nik dauzkat nereak. Nere gana datoz zure zelula rebeldeak. Nere gana datoz zure zelula rebeldeak. Mendaruko txirrindularitza taldeak urtero Kilimon Trail mendi lasterketa antolatzen du, apirila aldera izaten da hori. Bertara hemengo korrikalari famatuak etortzen dira eta sekulako giroa izaten da herrian. Hau horrela, zuk, Joanes, Kilimon Trail mendi lasterketan izena eman duzu. Oso pozik zaude, oso ondo hitz egin dizue lasterketa honi buruz, eta asko entrenatu zea bertara etortzeko. Heldu da eguna, eta hasi da lasterketa. Ibilbidearen erdira iritsi zara, eta ibilbidearen erdiko anoa postuan, handago amets. Korrikalariei, gelak, hidratatzeko gauzak, eta abar emanez. Zu iritsi zeanean, begira geratu zarete alkarri. Eta Joanesek pentsatu du. Hau mutil puska. Ze begirada daukan. Zerbait nahi ote du nerekin honek. Eta ametsek ordea pentsatu du. Hau da baldar puska. Nora etorri delakoan ote dago hau. Bukatuko ote du honek. Ondoren, helmugan elkarri ikusi duzue. Ia zer duzuen elkarri esateko. Prestatu diot gela eta fruta jana,
hain ikusi dut gaizki lurrera emana. Neretzat difunto bat zan mendian hilzana, ia milagro bat da iritsi izana. Milioi bat genituen gaurko pedalkadak onera iristea kostatu pila bat. Indar latza eman dit fruta platerkadak, torrek baino gehiago zure begirada. Pasa zaizkizu hiru tordoka bibare, karakolak ez doazu bezain suaben. Hilda izerdituta indarraren jabe, Joanes galdetzen dut zenez esidade. Begia jarri duzu lehenago barean, ta enaiz geratuko erantzun gabean. Barea atera zait lehen hemen bean, eman masajetxo bat sabela aldean. Beraz etzenuke naizuk masaia faltik, habilidade hori nik ez dut atik. 7 ordu pasa dituzu azken denetatik, herri oso bat zure zai eukitzeagatik. Jendean ere zaita nolako problemak, zerbait mereziko du iristen azkenak. 7 orduzu ikusi gabe joan direnak, nere bizi osoko ordurik luzenak. Duela 10 urte deiura jaso zenuen, kontatu gutzu pixkat nolakoa izan zen eta ze izan zen zuretzako hori bizture bizitzan? Ba, izan zen espero gabeko zerbait, ni odola ematera joan nintzen. Ez nuen beldur hori sentitzen momentu hartan. Eta hortik egun batzutara dei bat. Dei ez ezagun bat eta dei hark esan zidan, seropositiboa izateko aukerak nituela. Sorteo baten moduko zerbait eta ez nion galdera gehiagirik egin medikuari. Esan, bale, eta moztu eta gero pixkat hasi nintzen pixkat guzti horren inguruan pentsatzen eta negarrez hasi nintzen, asko beldurtu nintzen. Oso ez jakinen nintzelako eta uste nuelako agian hile egingo nintzela. Egia da aurreiritzi asko daudela ez, seropositiboa izatearen inguruan, eta horrek dakarrela beldurra ez? Bai. Ez dugu gehiegi hitz egiten berari buruz, birusari buruz, gaur egun. Orduan, ditugun historia apurrak dira, ez dakit, pelikuletatik jaso ditugunak, eta ez dira historia politenak, normalean iritsi zaizkigunak gai honen inguruan. Beti 3 emozio aipatzen ditut, baina beldurra, lotxa eta errua. Eta oso lagun izan dira nire bideo hontan. Norbaitegan jo zenuen, elkarte batengana, nola kudeatu zenuen, saiatzen zinen? Ba oso bakarrik. Oso bakarrik, egia medikuaren gana joan nintzela, eta, oso eroso sentitu nintzen berarekin, eta gauza asko azaldu zizkian, eta egia beldur gutxiagorekin atera nintzela bertatik. Nik orduan nuen bikotarekin egunean bertan hitz egin nuen, ze beldurra nuen baita ere, eta bera nola egongote da, eta bera ere etorri zen nirekin, eta bere babesa ere izan nuen, eta ez elkartera ez nintzen laguntza bila hasi, neronek kudeatu nuen, ahal nuen moduan, eta elkarte batera jo dut, iaz, Harri Beltza elkartera. Eta orain 10 urte horiek pasata eta atzera begira, zer pentsatzen duzu? Momentu batzuetan pentsatu dut, lehenago inbartzen nuen hau, eta azkenean armairu horren barruan egoteak ez ditutzi agian behar bezain beste gozatzen momentu asko ez, orduan, atzera begiratuta horretan pentsatzen dut.
elkar sortzera gaude kondenaturik. Umeak beste bat gehiago bezala begiratzen eta onartzen du zailtasun edo gaixotasun edo berezitasun bat duena. Helduok gu gara askotan zailtasunak beste bat gehiago bezala hartzeko ditugunak. Beste bat gehiago izatetik bestea izatera pasatzen bada begiratzeko eta onartzeko gai ez garen ura, zerbait ez gara ondo egiten ari. Zuek, Alaia eta Maialen, bi ume txikiren amak zarete. Egun osoa, umei begira pasarren helduaren begiradatik epaitzen duzue mundua. Zuk, Alaia, umeen begiradatik kantatuko diguzu. Zuk, Maialen, helduaren begi radarretik. Alaia, zuk dena ia aupadatik eta empatiatik. Zuk ordea, Maialen, ia dena epaitik. Besarkadak talaztanak dira, amodio opariak, horrek sortzen ditu ilunean, behar diren itxasargiak, nik ez ditut luzeak izaten, azalpenta esaldiak, zerbaitegatik dauzkagu aurrok, ainain begi handiak. Begi handiak dituzu baina, arnasa sakon hartu putz, nola jolasak ere sarritan, bihurtzen direnez jokuz, harria izan leike jolas bat, baino ein leike estroputz, mundua ederra degu baina, kontuz, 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 kontuz. Bertsolarien errima hitzez, beti ezin da fidatu, eta egiak aldatuz doaz, biratu eta biratu, zergatik bideak autuak ta, izu denak deskribatu, zegin behar den asmatzekotan, parez pare begiratu, baina parera begiratutan, ikus liteke erdian, nola berdinak izan daitezken, malkoa ta izerdian, alata guztiz izan dezagun, aurrelduok sinergian, nahi nuke izan zure begiradan, tasierren energia. Energia hori ez da amaitzen, naiz tristetu, naiz ubeldu, eta parean jarri ezkero, sentitu gintezke epelgu, adinak ez
Sartu zertan beti, itzali edo goibeldu, eldutu ala ezartzeko, barruko aurrari heldu. Barruko aurre gure bidean, soluzioa dakarte, nola ama bat sekula ez den, itxaso honen uarte, izan gaitezen mundu mierda, talokaztu honen parte, gure ahotsak altxa ditzagun, la vocera heldu arte. Xabin, amenduan erabaki zenuen bibazuek saiora joan zinenean, ez, publiko egitea. Nondik sortu zen hori egiteko beharra edo gogoa? Antzerki obra ikusi nuenean, bideratzen ari zela eta ja forma hartzen ari zela, esan nuen, zenbait pauso eman beharko ditut, hau kontatu beharko dut, eta nire amak lagundu zidan erabakia hartzen. Nire ama ez da oso telebista zalea, ez da demora asko izaten telebista aurrean, baina bibazuekeko korapioak tartea ezagutzen zuen. Eta Inigo Antxorregiren elkarrezketak ikusita zituen. Eta berak esan zian, ETBn bada mutil bat, elkarrezketa oso politak egiten ditu, eta nolabait berak ere eman zidan ideia hori, ez? Horrek bultzatu ninduen beste zenbait pauso ematera telebistara joan aurretik. Zer nire lagun askok ez zekiten, eta nire familiko kide batzuk oraindik ere ez zekiten. Orduan, momentu hortan pentsatu, telebistan kontatuko dut, baina ez dut nahi nire laguna hau telebistaren bitartez enteratzea. Orduan, aurretik kafe asko hartu nituen. Ze orain urte batzuk, hitz egin ezaken honen inguruan, eta lagun batzuekin hitz egiten nuen, baina oso gutxi eta oso gainetik. Eta guzti honek lagundu dit guzti horretan, eta telebistako elkarrezketa hura ere berezia izan zen. Antzerkiarena hori guztia baino lehenago dator, esan dezun bezala, eta hori nola hasi zen? Beti gustatu izan zait antzerkia. Holtza gainera igotzea beti gustatu izan zait. Eta egin ditut zenbait gauza, baina ikasi nahi nuen. Eta ilusio berri bat behar nuen lehen esaten izan moduan. Eta TAE izan da pixkat Donostiko Arte Eszenikoen tailerra izan da horretan lagundu didana. Ilusio berri bat eta gogotxo heldu nion horri. Idaztea ere, nik ez dut sekula, idatzi ditut gauza asko, baina ez antzerki obra bat, eta nik gai honen inguruan gauza asko idatzita banitu, baina ez nekien ze forma mango nien. Eta antzerki obra bat izango zela pentsatu nuen momentuan, jarri nintzen asko irakurtzen, asko ikasten, asko galdetzen, eta uste dut oso baliagarria izan zaidala. Zer kontatzen da antzerkian gu kokatzeko? Antzerkia da 10 urte hauen laburpen bat. Ni agertzen naiz Xabin Fernandez Zubeldia bezala. Ezkerra, homosexuala eta seropositiboa. Etxerako moduko mutila. Eta publikoari hitz egiten diot, nire egia kontatuz. Eta nirekin, nire alboan kontakizun horretan, birusa dago. Retrovirus deitzen diot nik. Retrovirus txikia nirekin dago. Historia gogorra da, baditu bere momentu ilunak edo ez hain politiak esango dugu. Baina negar egiteko gogoa sartzen zaizun momenturako birusak beste kolore bat ematen dio eta berriz ere altxatzen du obra. Beraz, asko gustatzen zaitze, uste dut ikusleak ere ez dakila zer sentitu, ezta? Egotea eta egonkortasuna nahastu. Urtebete pasada Errusia eta Ukrainia gerran ari dilera. Egoera ez da bat ere xamurra eta gauzak ondikan ez du samar daudean. Zue biok
Ukrainiako bikote bat zarete. Egoera zailtzen ari da han, eta Euskal Herriko famili batek errefuxiatu etortzeko aukera eman dizue. Zu, Maialen, umeak hartu eta onuntza etortzea erabaki duzu, baina zuri amets gizonezkoa zarenez Ukrainiako ejerzitoak gerrara deitu zaitu. Iritsi da elkar agurtzeko unea. Telebistatik ta irratitik entzun dut zenbait prediku, baina ni justo adin hortan kasualidadez aurkitu. Gaur da eguna ni hemen nago ta zuek denak abitu. Zu gogoz kontra abitzen zera, ni gogoz kontra gelditu. Zu gogoz kontra abitzen zera, ni gogoz kontra gelditu. Eztanda batzuk aditu orduko mugitu segitun dena, beti delako injustizian nun nahi ejerzituena. Han eta hemen gerra izaten da, delituena. Arrek sortua, tarrak ta emeak akabatzen dituena. Arrek sortua tarrak ta emeak akabatzen dituena. Betikoa da seguru hilko garela inoxenteak, itzulerarik izango alduzuk duzun tren bileteak. Nere eskutitzik helduko alda, iraungo aldu goseteak. Horiek dira bizi ditudan gure gerrako frenteak. Horiek dira bizi ditudan gure gerrako frenteak. Gure frentea dena izango da polbora, tiro ta burdin. Guobeto xego naiz herri minez, Euskal Herriaren gurin. Bizi altzeran edo etzeran, jakin nahiean urrutin. Bien bitarte lasai askor, Zelenski, Biden ta Putin. Bien bitarte lasai askor, Zelenski, Biden ta Putin. Euskal Herrira omen zoazte, Euskal Herria nun dago. Horra maitea azken bimuxu gazi gozo ta arraro. Aurrei ez esan aita gaixoa frente batean handago. Aurrek ez dute zer ulertzen eta aitak gutxiago. Aurrek ez dute zer ulertzen eta aitak gutxiago. Ez ulertura eraman gaitu pozoiak eta ximaurrak. Euskal Herrian beti ugarigo noski urrutiko intxaurrak. Hori nundagon galdetzen dezu, aize paradoxa gaurrak. Lehen
Errusiarrek jaso zituzten Euskaldun gerrako aurrak. Lehen Errusiarrek jaso zituzten Euskaldun gerrako aurrak. Euskararen kale erabileran datuek argi erakusten dute euskararen arnasgune izateari utzi diola Mendaro. 2021ko datuen arabera, euskararen ezagutza 60%koa eta erabilera 43,9%koa zen. Zu amets, herrira etorri zaren euskara teknikari berria zaitugu. Konta iguzu nola bideratuko zenuken egoera hau, arazo honi pixkat buelta emateko edo buelta ematen hasteko. Hamaika lege egiten diote hizkuntza bati kilima, ta telebistak esan lezake nor zulatu ta nor lima. Hizkuntza batek inguru osoan behar baitu mikroklima. Teknikarien esku uztea ez alitzake lastima. Herritar oro ez da errudun, herritarra da biktima. Baina lanean hartu naute eta asnadin alako baten. Hizkuntza batek motivazio iturritik du edaten. Alperrik dira mila teknika pedagogita azalpen. Beraz asnadin arnasgunea bere lekura eramaten. Nor nahi zapaltzen duen hitzari prestigioa ematen. Ni Zelaia Menabarro naiz, Legorretarra, eta nire bertsoaldi kutxune da 2009 urten txapelketa nagusin Maialen Lujanbiok sua gaitzat emanda kantatuzun bertsoa. Zirrara berezi bat sortuzun nigan bertsoark, eta esango nuke bertan geunden danon arten sortuzula, alako, zerbait berezie. Sua da, 9 txikian, bertsoa osatzeko hitza. Ura asmakizuna, omoa bilisena, bazun intentzioa bazuen sena. Biarrik elkar jota, txispa bat aurrena. Asmakizun haundina, mendetan barrena. Sua da problema, zenbait basorena, edo jakidena berotzen duena. Eta bi begiradek sortzen dutena. Eta bi begiradek sortzen dutena.
Xabinta, zergatik kanpora sartzen edo kanpora sartu izen burua? Gaizki egon naizen momentutan, ni asko etxean egon naiz. Etxean egoteko behar hori sentitzen duen, eta batzuetan etxean zaudelean, esaten da, etxean sartuta zaudela. Eta ni konturatzen nintzen, etxean nengoela, baina kanpo nengoela. Eta sentitzen nuen nolabait, jendarte hortatik kanpo nengoela, mundutik kanpo geratu nintzela nolabait. Orduan, hortik dator pixka bat. Antzerki obra hau da ariketa bat berriz etxetik kanpora joateko, baina baita ere zuen artera sartzeko, ez? Uste dut batzuetan etxean geratzen garenean atera egiten garela, nunbaitetik. Lehen ekipoa aipatu dituzu Eitziber Garmendia, Xerakoza, Rintzalkain, zen moz moldatu zarete danon artean? Ezin hobeto, nik uste dute bidaia oso politia izan dela, oso eroso, niretzako oso eroso izan da urekin lan egitea. Nire gidoiari beste kolore bat eman diote, Aitziberrek beste brillu bat eman dio, baina beti ere nirekin kontatuz eta oso prozesu politia izan da. Eta Legorretan aipatu duzu estreinaldia, zergatik Legorretan? Ni oraindainen bizi naizen arren oso legorretarra naizelako. Eta gainera, 10 urte hauetan Legorretan bizi izan naizelako, eta gertatu zaizkidan gauza guzti hauek Legorretan gertatu direlako. Eta Xabin, hemendik aurrera zer? Egia da guk obra hau hiri eta batez ere herri guztietara eraman nahi dugula, iruditzen zaigulako, gai honi buruz gutxi hitz egiten dela, eta euskaraz orain arte esaten du Intzak birus hau euskaldun berria dela, ze orain arte ez du beharrik izan euskaraz hitz egiteko, eta edo gutxi hitz egin da, berari buruz. Eta nahi genuke, seropositiboen gaur egungo errealitate hori oso bestelakoa dena, pelikuletatik jaso genuen historiaietatik oso bestelakoa den errealitate hori, herri eta hirietara eramatea, ez? Bertsoak ere zerbait lagunduko dizu horretan, Legorretan bertan tabuen kutxatik holtzara saioan, gai bat jarri behar duzu, ezta? Bai, hori ere proposatu didate. Eta politia da, hau ere tabua da, eta politia izango da hau ere holtza gainera eramatea. Gainera saio hori oso berezia da, izan Inurri elkartea ere oso gertukoa dudalako, Julene Ilarramendi oso maitea detelako, bere familia guztia, bere ama ere ezagutu nuelako. Eta, argi neukan bertan egongo nintzela eta babes hori emango niola Juleneri, guk ere obran aipatzen dugun moduan. Eta, gero gaia jartza ere proposatu didate. Horrenik ez daukat oso argi, baina, pozik nago, eta beste aukera bat da, guzti honi buruz hitz egiteko ere. Bietako bat guraso izango da, ama edo aita. Hane, zu berriz, seme edo alaba izango zara, eta hori esan beharko jozu zure ama edo aitari. Aita, ama, seropositiboa naiz. Horixe. Xabin deitzen aiz erregistroan ala zenuen idatzi. Bizitzan zehar gatazka batzuk guk elkarrekin ebatzi. Buru barruan hau mila aldiz repasatu arren kasi. Gaur ama zerbait esan nahi dizut, ta ez dakit nundik hasi. Kostatzen zaigu elkar ulertzen, eta minez nola hitzein, baina akaso begirazazu, nik badakitzu zaren zein. Entzuteko presnaukazu bertan, zertzaren azaldu garden. Antzeko kasu batean ondo kontatu zenun dena behin. Zure
semea izan naiteke izen horien segidan. Besarkada bat eman zaidazu gorputzik ez erretira. Gaur mutu gera gaitezke biok elkarri begira. Zuzenki esan ezin direnak zeharka esaten dira. Naiz albistean nik nahiko nuken mailarekin ezin hartu. Zu babesteko egon nahi nuke eta zurekin formatu. Lotxata kulpa erantzitzazu da nirekin besarkatu. Nik ama gisa zure ondoan daramat burua altu. Nere barruan barne biltzen da ai horren beste kaosan. Ama ondoan zaitut gaurkoan bestela ze izango zan. Eta aitorpen publiko hause egingo det otzan. Zuen etxeko sukaldean gaur 10 urte barru holtza. Eta denboran aurrera joan da min bat aleike etekin. Pentsatu zeinen transformatua gaur indartzat hainbeste min. Jende aurrean zero positibotzat naiz aurkeztu ezin. Gara gero guk sortzen duguna gertatu zaigun horrekin. Apirilaren 3 beteko dira 30 urte Josemi Liztu eta Kortajarena Lazkao txiki hiltzela. Lazkaoko Gerriko Kulturelkarteak antolatuta, Lazkao txiki gogoan ekitaldia egingo dute martxoaren 26an Lazkao txiki zelaian. 30 urte pasa dira Lazkao txiki utzi gintuenetik, baina Gerriko kulturtaldekoek dioten bezala, utzi gintuen, baina gurekin dago. Zuek biok bilagun zarete. Badakizue zer den kilo batzuk soberan izatea, baita nahi baino pixu bajoagoan egotea ere. Biok dakizue zer den aurdun egotea, gizentzea, argaltzea, gorputza aldatzea, jende aurrean esponitzea, jendearen komentarioak entzutea begiradak. Zuk alaia beti zaintzen duzu kanpo itxura, etxetik ateratzeko denak bere lekuan txukun eta dotore egon behar du. Jende aurrean lasai eta seguru sentitzeko zure estrategiak garatu dituzu. Hane, zu nekatuta zaude beti espektatibak bete beharraz. Besteen begiradari beldurrak entzeko garaia dela uste duzu eta barne epaiari, barne latigoari atsedena eman nahi diozu. Bertso saio baten eguna da, holtzara atera aurretik elkarrekin aurrera eta atzera agurra pentsatzen ari zarete.
iritsi da holtzara ateratzeko momentua. Holtza da nahiko aldare, kalea ere bai alare, eta beldurrak eduki ditut oinpeko zutabe. Preparatuta goitabe, nire legamita labe, ogia ere ezin erosi makillatu gabe. Ogia ere ezin erosi makillatu gabe. Zer ezkutu, zer ageri, konplejuetan igeri, orain artean bezala ez dut nahi nik alaia segi. Bi gorputz gera bi egi, lodiegi argalegi, beti gehiegi ta gutxiegi, beti egi. Beti gehiegi ta gutxiegi, beti egi. Holtzak dauzka bere dudak, ta gorputzak bere mugak, autoestimak finka ditzala gubion aingurak. Baina hartzen gaitu tristurak, ia ezin hautatu bat, gure lepotan tatuatuta dauden kontrakturak. Gure lepotan tatuatuta dauden kontrakturak. Bai kontraktura tipoak, ta bai estereotipoak, sortzen ditugu holtza gainetan batzutan zirkoak. Gure barne zimikoak, pertsonal politikoak, gora dardara agertzen duten gorputz publikoak. Gora dardara agertzen duten gorputz publikoak. Gora zure biben printzak, gora dantzak ta aritzak, airean geldi geratzen diren bertso eskutitzak. Heldu gorputzaren giltzak, kanta ditzagun bizitzak, munduan dantzan jarri ditzagun gorputzak ta hitzak. Munduan dantzan jarri ditzagun gorputzak ta hitzak. Gorputzaren desgaztea, batzutan da desastrea, baina nitza eta polita da gure kontrastea. Gorputz garra gaztea, alba da beti askea, gure eskutan dago aldiro utxetik astea. Gure eskutan
damutan dago aldiro utxetik astea. Zue biok kuadrillako lagunak zarete. Orain, debekua ezarrita dagoen arren, amets betiranik Deba ibaiaren bazterrean angula harrapatzen ibilia zara. Horren berri kuadrillan beti ozen eta harro kontatu izan duzu, gero ateratzen dituzun etekinak eta abar. Zuk alaia, kuriositatean jota, hain jaki preziatu eta garestia nola harrapatzen den, ikusteko, gau baten berarekin joatea erabaki duzu. Iritsi zarete, angula harrapatzen den lekura, kalatokira, eta itsasgora sartzen hasi baino lehen, ametsek azalpen batzuk eman dizkizu. Sarea edo baia nola botatzen da, nola jasotzen da, nora ustu behar da. Azalpen horiek eman dizkizu eta berehala itsasgora sartzen hasi da, eta ekin diozue lanari. Hasi zerate lanean, eta zuk amets, hainbeste dakizun horrek, baia sartzen duzun bakoitzean, ez duzu alerik ateratzen. Eta alaiak azalpen gutxi horiekin, beti baia botatzen duzun bakoitzean, angulak ateratzen ari zara, eta ja mordoska bat egina daukazu. Eta oso pozik zaude. Amets berriz, urdurik jartzen hasia da. Hemen gabiltza gure zatota ogi bimbo kati uskata sare furgona Berlingo ez duzu zeniona adina jakingo ta agin horrek gaurrez dukozkik egingo, ta agin horrek gaurrez dukozkik egingo. Nik ez da kartalerik zuk zazpi platera, angulak eta gulak maiz doaz batera. Aginean egin duzula nion pasaera, behar bada iruran entrenatu zera, behar bada iruran entrenatu zera. Entrenatzeko izan dut mila konpromezu, angulak ze angelu, teknika eta mezu. Goxo aritu behar da ez purrustan kexo, abanera goxo bat kantatu zaiezu, abanera goxo bat kantatu zaiezu. Eta txirula joaz, guztiak parera, suge bat bezelaxe, ontzi barrenera. Segi sorginean gizan aurata zera, ni landara joango naiz arrantza egitera, ni landara joango naiz arrantza egitera. Luzaro egin duzu zure propaganda, ta nahi gabe gainditu dut nik zure langa. Bai zain izango da berriz ere landa, zemen zerbait biltzea zuretzako landa, zemen zerbait biltzea zuretzako landa. Neretzat zaila dela, diozu ospera, eni joa berriz lanean astera. Gaua pasa behar da ta ez errez zera,
Zuk segizazu hemen, banoa etxera, zuk segizazu hemen, banoa etxera. Kontatzea oso gogorra da. Nik ez dut uste kontatu behar denik. Nik errespetatzen dut, norbaitek ez kontatu nahi izatea. Iruditzen zaidalako, zenbait esparrutan oraindik ez gaudela albiste hau jasotzeko prestatuta. Orduan, lasai hartzeko, pazientzia izateko, eta zerbait behar badu, ni hemen nagoela. Espero